Elektrifikatuta, ez? Bai. Askotan azaldu egin behar dut, claro, ze jendea bezala uste du, grabatuta dagoela, orduan bueno, esaten dira behitu, amplifikatu egiten da, eta horra joa, eta amplifikadora, eta onditu egiten da soinua, eta bar. Eta bai, oso gustoko dut. Bueno, nire izena Jon Urrutia da, musikaria naz, hainbat proiektutan nabiltza hartuta, bai antzerki obretan, bai taldetan, eta bar. Bueno, badaukat proiektu hau badala Traka Matraka, pixka bat da produktu estrella zen genezake. Eta, bueno, Traka Matraka proiektuan bateratu egiten dugu birziklapena eta musika. Orduan, kontzertu didaktikoak dira, eta bertan, bueno, material birziklatuaz eginiko musika tresnak erakutsi egiten diegu, musika ikasi egiten da nahikotxo, eta, bueno, geroxeago, guztion artean, bai familia, bai txikitsuak, bai nagusitxoak, osea, adin guztietarako, bueno, musika tresna bat egiten ditute normalean, eta, bueno, askotan jendea galdetu egiten dit, nola hasi nintzen holan, bueno, neu berez gitar jol eta bibolina ikasi nuen. Bueno, hortikan ibili naz mundutik bueltak emoten, eta beti gustoko izan du bertako musika tresna etnikoa, bai txirulak arakatzea, erostea eta jotzea. Eta egun batean, monsi da holako benada moduko bat, eta hasi nintzen, musika tresna birziklatu ekin jolasten, eta nahiko harrera polita izan zuen jende artean. Eta, bueno, horrela jarraitu nuen, pikatu egin nintzen pixka bat horregaz, eta azkenean, bueno, ikuskizun hau sortu egin nuen, eta, bueno, ikuskizuna nahiko amoldagarria. Ze ikuskizuna, bueno, bai txikitsuentzako, bai nagusientzako, bai unibertsitatean, bai sinfonikan egin dut, orduan nahiko adin guztietarako egokitua edo dela zen genezake. Baina, hau da Ikea moduko zanahorioa. Baduzu zanahorioa, baduzu ahokoa, badela mangera edo mauka batekin eginda, eta baduzu enbutua, eta, bueno, baduzu hemen kristoneko zanahorio txuloa. Biziraupena ere mugatuta dauka, Bai, hau badarama, azkenengo 3 egunetan egon nazor Euskal Herritik turrean, eta ja ikusi du arrasato horrenkoari gaur lezo, bueno, zakizen bat gehiago irango duen honek. Eta zein da, horren mekanika edo logika zein da? Berez, dultzainaren mekanika dauka. Ze ahokoa, bueno, bada eginda holako tubo erregadio edo mauka batekin, eta hau zapalduz eta lija batekin pasatuz gero, bueno, geratu egiten da holako dultzainaren ahoko bat izango bailitzen moduan. Gorputza dozen gorputza erabili dut, bueno, kasu honetan dozen gorputza ez, zanahorio batena. Ordu, bueno, zuloak egin dizkiot pizka bat, bueno, aleatorio. Osea, gero ere zeu putxi egiteko moduarekin kontrolatu egiten dituzu notak. Eta segun ze azanahorio dagoen fruitu egiten den goizean, bueno, halako azanahorio fonoa atera egiten da. Badadrillo musikala. Jende askok galdetu egiten dit, ea ber soinua grabatuta dagoen. Edo sos ere egiten diedan tramankuluei. Eta batzuk berez, ez diete zer egiten, bakarrik zulatu. Badia teknikaz berdinak. Orduan, bueno, badirudi badala tipo bat hor putxe egiten gauzei, eta, bueno, horren atzean, balan
lan mordo dago. Hola nere gustoko, oso gustoko ditute pajitekin. Honak ematen du, hola, orienteko Bai, izan daiteke ere egin dizkiodan zuloen arabera, agian olako eskala indiagoa edo etnikoagoa atera egiten da, izan daiteke. Berez, biribilketa baten erritmoa jotzen dengoen. Ordu, gustoko dut holan ere nahaztu egitea Euskal Herriko erritmoak eta musika tresna hauetan jotzea. Membrana, berez, aizeskoa diala, erabili egiten dut hauze, badala gaita baten modukoa, kasu honetan birikak dira boltza, oso soinu polita egiten dute. Txurrak azerra, neu izinaz hor pixka mendian eta Bilbo inguruan, eta badaukat kortutxu bat, eta egun baten, esan duen, zergatik jarri honi, holako baserritarrei edo holako omenaldi txikitsu bat egiten. Da, txur bat, instrumentu... Bai, da, hori da. Gitarra izango baina izan. Bai, Amerikan ere, estatu batuetan olako antxinako bluseroak erabiliten zituzten cigar boxak. Eta badira puro kutxekin egindako gitarrak. Baituzte 3-4 korda. Orain pixkan modan jarrien dira. Olako blues vintage erabilite egiten duten horiek. Eta, hauze olako cigar box modukoa, baina, txurrak azterra. Eta gero jarraitu egiten duzu lanean, no? Hoxe, baserrian ere ibiltzeko, ez? Primeran. Perkusiozkoa bakarrik ekarrein dute gaur hau. Bateria. Bateria. Nire bateria, tampoco... hori. Hola, pixka bat, azkenengo bukaeran bat egiteko, abestiotxu bat egiteko. Amonaren, nire mamaren zartagina. Gaurko zartaginak ez dira olakoak. Neko soinu txarra egiten dute. Eta... nik uste aleazioak direla eta edo. Salenokoak dakate... Bai, harmoniko beagoak, politagoak, gaurkoak, lata. Nahi duenak, nire webgunean hor ikus dezake egiten dudana edo YouTube kanaletan edo, eta idatzen nahi duenak kontatua jartzeko, info abildua@trakamatraka.com helbide horretara, idatzi dezake eta kontatu. Living easy, living free, just some ticket on the one-way ride. Ask me nothing, let me be, taking everything I must try. Y así pasamos, ¿verdad?